Hurrengoa. Kaixo, Katixa naiz eta telefonoz deitu didazue. Bai, hemengo bulego batean lanean hasteko jendea behar dugu eta hainbat galdera egingo dizkizut. Baldakizu Word eta Excel programak erabiltzen. Bai, badakit biak erabiltzen. Eta Access programa? Accessa ez dakit erabiltzen, baina ikasteko prest nago. Euskaraz hitz egiten badakizu? Bai, euskara nire familia hizkuntza da. Eta hitz egiten, irakurtzen eta idazten oso ondo dakit. Badakizu Kontaplus kontabilitate programa erabiltzen? Bai, badakit erabiltzen. Aurreko lanean horrekin eramaten genuen kontabilitatea. Eta badakizu gidatzen? Ez dakit gidatzen, baina gidabaimen ateratzen ari naiz oraintxe. Eta baldakizu behar denean, jendeari herrieta ematen? Ez dakit herrieta ematen. Ez dut eta horretarako aukerarik izan. Baina uste dut ikasiko dudala. Oso ondo. Apuntatu ditut, zuk esandakoak eta aste honetan deituko dizugu zerbait esateko. Eskerrik asko, zuen zain egongo naiz.